Katalin, zer oso nahon, ez da, zer dotore, Bai. Zer eman behar dago horrela, esku barrun, Bueno, da nahi da olako modun. prenda zabal bat zabalik erutekoa, eta oso erosozaz dakusulako oso ziza bajuak, Bai. eta horrek ematen dago aukera mugimendurako eta barrutibe geixo jazteko. Ados, barrutik, Bai, bai. bai. Nahi badegu gotzaiten bau, ez badu gotzaiten, oza, daneako bali jo. Danerako. Eta hau zer dago, gizonezkoentzako, emakumezkoentzako, danentzako bali jo. Danentzako balio du. Ni saiatzen naiz gero eta gexo genero barik diseinatzen, genero gabe diseinatzen. Eta, bueno, naizta jendeak beti galdetzen zuzea, mutilentzako edo neskendako. Bueno, saiatzen naiz moldaketak egiten. Kontuan hartu nik estok gabe lan egiten dutela, orduan, enkarguen arabera moldatzot batera edo bestera. Eta mutilak azten dieia eramaten. Oso dotore ikusten egia zen, Hori bai, mantala horreko jarri berko deu, sukaldatzen azteko esarutikan, hau ezin da zikindu, Hau txukun jarriko deu izkinean, gero dotore atatzeko lanetik. Ados? Kaixo launak, eguerdion eta Katalin antzia, ongi etorri, zer moduz? Osondo. Osondo. Osondo, hemen txe. Oso dotore, egon geha, guain dotore gaude, baina ze gauza politak dituzun, bueno, nola ditzen dia jantzia hauekin gine euskana gainin jarrita? Marka atorra mantarra, baina horrek adibidez hori dokuzu gabardina eta bestia neguko beroki potxoloa. Baki gauza gehiago dituzula, ez da honen izen pia. Bai. Zu sortzailea zea, zu bakarri zaude lan hau guztieratzean? Bai, ni patroniztanaz, paperean marrazten dut eta moztu eta josi, prozesu guztia ite dute atelierrean. Vale, eta esan bezala, ze gauza gehiago dituzu? Atorrak eta mantarrak die arkondarak, atorra da gizonezkoen alkondara eta mantarra emakumezkoena, eta hortik abiatuta jantzi guztiak, lepo esanguratsuak eta aurrealdea irekia dutenak. Bale, badaki sarandakazula zure gunia, ez da? Bai. Zer egiten dezu bertan? Badana, prozesu guztia. Vale. Bai, diseinutik jantzia bukatu artekoa. Baina, iten dezu pertsonalizatua, ez da? Norberantzako, eta ez dakazu hor estok bat esaten den bezala, ez da? Ez, hori da. Oso produkzio txikia da, orduan dena bertan iten denez, eskaintza hori ematen alda pertsonalizaziorako, eta hori baliatzen dut klienteari emateko oberena. Ze ona. Bueno, Katalin eta lagunak, ingo deuna azpizuna, ikusiko zuen, laranja saltza behar baten, pure patatakin lagungarri, eta aldi berian baitituzun landanak ezautuko ditugu. Ados? Primeran. Adi lagunak, gaur dotore biliko gara. Bueno, lagunak eta Katalin, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noeliko gehan, azpizuna hoiteko garaian. Beitu, ingo deuna da azpizuna, nahiko garbi etortzen da, baina beti pixka txukundu beharra. Ikusten dezu hemen nola dazkan pixka nerbiluak eta? Bai. Garbituko deu, txukun, hola, xerra batzuk moztuko ditugu, gatza, piperra, irinetik pasa eta prejitu ingo deu. Prejitu baina ez guztik. Zeratik, ingo deulako atera, zu fuertian, kurruskari gelaga kanpotikan, barruan xamurtasuna mantentzeko, atera eta gero olio hortan saltza prestatuko dugu. Berta botako dugu tipulina txiki inda, gero laranjan sukua botako dugu, eta gero behin, ondo goxatuta da honean, berriro sartuko dugu. Azpizuna bertara, bukatu goxatzen, eta gure oinarria inda ongoa. Azpizuna, laranja saltzan. Eta lagunduko dugu patata pure batekin. Patata pure egiteko, ingo duguna da, patata zuritu, puxketetan ingo dugu, bakin normalen patata pure egiteko iten dela, osoikan egozi, ur asko zarrapatzeko. Baina nola naheten erramuan zapore pixkat harrapatzia patatak, ur horretan botako dugu erramu pusketak, zapore hori hartuko, eta gero ingo duguna da, pure patata beti bezala, bakarrikan gaur gazta pixka sartuko joula. Ingo dugu gurina bota, esne gaina, baitare botako diogu gazta, dena txikituko dugu, eta jarriko dugu plateran oinarrian pure patata pixkat, eta gero azpizuna gainetikan. Saltzakin. Bai, saltzakin, errez eta erresa, eta eharra. Eta gaur azpizunak ingo dugu, baina beste edozein aragikin aldain. Bueno, eta hau honekin martxan hasteko, ingo deuna da, behitu, zuk adibidez patata zuritu, eta pusketetan ingo zu, nazu labanakin o zurigailuakin hobeto modu? Zurigailuakin oso ondo. Eldu zurigailua, bai, hobeto eta, bai, oituta ez bagaude gaina patata gutxio galtzea. Bai, hori zuritu, ingotena da hemen ura jarri,
Eta ni azpizuna garbitzen jarriko naiz. Bueno, kontatu, esan dezun bezala sortzailea zea, ezta? Bai. Nola izan proiektua guztia? Ni txikitatik beti ukizan dut gogo bat, beti jantzigintzari ustot indotzatela begirada diferente bat. Baina, bueno, gero 18 urte horiek badakizu aukeratu behar dozula ikasketak, eta ni komunikazio audiovisualak ikasitakoan az. Vale. Baina, bueno, gero hori bukatu, kazetaritzan lanian ibili, eta kulturgintzan irakasle, bueno, esan hauen ontxe da momentua, eta moda ikasi nauen. Patronaje industriala eta joskintza, eta hortik abiatu dut nire proiektua. Eta, bueno, gisa esan aurreko ibilbideape lagunketan dau. Azken baten, zu bakarri zazenean eta dana inbiozunean komunikau behin biozulako, ez da? Orduan, bueno, ez da ezer galdua, beti ikasten da, denetatik. Eta ikasi zendun pixkat ikusi entzuneko jende dotore jartzeko, edo beste alde batetik nahi zen nukun, ja jantziak sortzeko? Ez, geixo, igual marka bat sortzeko, edo, bueno, zelan sortu marka baten historia, zelan marka bati forma eman, eta pixkat alde hortatik. Alde hortatik, bai. Eta orduan zure marka propioa egiteko, edo beste batzuntzako lan egiteko ere bai? Ez, beti gogo eukido nire kontu lan egitea. Eta, bueno, poliki-poliki fanaz, formakuntza izaten, eta gero banakisen ere modara dedikau gure nahuela, moda munduan sartzen banitzen zerbait ezberdina eskaintzeko sala, eta pentsa noan, hori, mundu horretan sartzen banintzen, behar nahuela formakuntza euki ez sartu jakin barik, askotan pasetan dela, eta gero pasetan dienak. Orduan, patronajea ikasi nauen, eta konfekzio industriala, eta, bueno, horretan ja formakuntza euki da. Nun ikasi zendu na guztia? Beira, Bilbon komunikazio ikasketak Leioako fakultatean, eta azkeneko urtea egin hauen Erasmusarekin Triesten, Italian. Justo Esloveniarekin mugan, oso leku interesgarria. Italianua gaina oso... Bai. Bereziak dira, ez da? Bai, eta nik uste gainera urte hori izan zela diskrezioa ulertzeko lezio bat, asko ikasi nauen Triesten. Bai, bakizu oso garaizaia pasatako hiriburua da hori, eta, bueno, igartzen da hori, azkenean, jantzietan jastengaren moduan eta zuk usain duzaike gizarte bat. Eta pixkat, Triestek emazosten lezinua gure oso hori izan zen. Bai, eta gero... Hori, iparralden dago, egoalden, nondik handa? Hori, iparraldean, Balkanetan. Ljubljanatik ordu betera edo kotxez, karreteraz, bai. Zenba denbora ontzinean, han? Han urte bete, berriz Bilbora bueltatu nintzen, multimedia komunikazioan master bat egin hauen, ETV-koa, eta ondotik, modan formatu ala bizizana Frantzian ja 15 urte indot Frantzian bizitzen, eta pasatu naiz hiriburu ezberdinetatik Burdeos, Arkason eta Poitiers. Poitiers hor Futureskoperen ondoan, denak ezagutzen dute Futureskop eta hiriburua ez, hortxe. Eta, guan ja hemen zaude aingura botata bertan, edo ja badakazu gogoare bai beste leku berezin batzuta juteko? Bueno, a ber, ez da inoiz bukatu. Danak zaude, zaran bukatu dozu, da ni beti zateot, bueno, ez da bukatu. Ez da bukatu, jarraituko dugu. Baina momentuan saran oso gustora. Eta zein izan dira zure referentiak moda munduan? Eukiko zen ditun, ez da? Edo eukiko dituzu? Ez dakit moda munduan eta diseinadoren moduan. Niri geixo inspireta usta jende normalak, kaleko historisuek eta eguneroko bizitzak. Nik horti diseinatzen dut, egin interesatzen bat ere, baina diru kantitate batetik gora kolekzioak zentzugabe diseinatzen dauen diseinadoriak eta generalian hori ikusten da merkatuan, ez? Ni zinez fanaz hasieratik beste begirada bat eraikitzera. Orduan, beira, niri geixen inspiretan duztena die familiak eguneroko ataratzen borrokatzen daudenak egunero. Eta hortik diseinatzen dut. Eta nola hasten da diseinuan? Nondikan hartitu zuzure lehendabiziko? Zatitu inbiodu ez hau? Bai, betu hori organikoa bota horra aspira. Bai. Eta hori, bai, betu. Ona. Bai, horrela xe. Eta hemen inbirrezuna betu sartu, eta nazu kaskatu. Kaskatu? Bai, kaskatu da, hola ingoitugu. Eta hola iten deure bai, zatikan patata oso egosten jartzen badeu, bai, ia ordu erdi hon behar zai. Eta kaskauta jartzen badeu, gaina erramun zapori hartuko dula. Bai. 15 minutuan ja pori aiten nahi geha. Oso ondo. Nola hasten dia, nola hasten zea lanen adibidez norbaitek zerbait eskatzen dizunean? Oinartean, beti proposatu izan dut, azken baten, zuk ondio izena zabaldu arte eta jendea zu ezagutu arte erakutzin biozu zeiteko gaizaren eta zerrite osun orduan. Zara ningo dut, ja 7 urte, datorren hilabetean, martxoan ja 7 urte ingo ditut, eta oin bai igartzen dut 7 urte pasadiela eta komunikazio lan hori inda dauela, ez? Lehen iten hauen igual, serie txikia, kolekzio txikia, kapsulak atara, eta jendea erakutzi eta jendea paseta zan, eta erosi, edo hola. Bueno, zauen
dagoenetik aukeratu, ez? Eta onja, jendeak badakixenez gaina zela pertsonalizatzeko, eta danok daukugunez besuak luziauak edo motzauak, edo tripa hundixau edo txikinaua, ja, saiatzen az estoka ez sortzen, eta enkargue itxoiten. Enkargue itxoiten, eta gero enkarguekin lan egiten. Eta esan desun bezala, hasiera baten inberri izan zenun, estok txiki, ez estok txiki, baizik eta erakusketa txiki bat bezala, showroom bat izango genuen edo jendeak ikusteko zen motatako erropa itezun. Hori da. Baina, bueno, atelierrian bez, hartzen zarenean, behira daukozu, sarreran berdan, eskerreko aldean gelditzen da nire tailerra, eta gero dauko showroomerako leku txikitxo bat. Orduan, beti zerbait egolik estokian, baina, bueno, prenda bat, 2, 3, eta hola, 10 bera, Eta ze prenda mota topatuko dituguan joten ganean atelierrian? Topatuko zuen atorrak eta mantarrak. Pixkat arkondaretatik diseinatzen dut dana, naiz da berokiakin, beti izango die aurrealdea zabali daukienak, lepo esanguratsuak eta gero mangetan diferentziak, ez? Batzuan puñoekin, puño gabe, motzauak, luziauak, soineko forman, zabalduta bakarrik erdiraino, baina, bueno, beti hortik. Eta zure diseinuak ze estilokin definituko zen dituzke? Nire diseinuak prenda zabalak esango nauke diela, eta esango nuke, bera, eta beti topatzotena niretako behi jazteko momentuan da, jaztiaz bat jantzen dut zuenak. Ez dakit zelan esan, ulertzaz erraz jazte dut zuenak, hori bakarri jantzita jazazela dotore, jazentitzo zula jaztozula bihar gexo, hori zaiatzen aztopatzen. Hori jantzita jazten dut zuenak. Eta jendeak joten danian jantzia hauen bila, ze joten da? Igual dakalako, ez dakit, eskontza bat, edo jai berezi bat, edo egunerokorako. Bueno, igual, etortzen dio horretarako, egisa da igual gure kulturan, ez, hartzen dugu edo diru pixkat izten dugunos badaukogunean evento bat, ez? Baina, bueno, ez da zertan. Gero gainera, etortzen badieta hartu arkondara bat, atorre edo mantarra bat, evento baterako, gero bat gixera, biliko dabila egunerokoan, eta, bueno, inbertsio horrek merezi dauela, ez? Nire gaina hori gustatzen zaite, azkenien zehose bereziak gatenien, saiatzen naiz, oinetako batzuk erostea, baina gero erabili alditutenak, ez bakarkan egun hortako balio dutenak, ez da? Hori da, bai. Bueno, eta zu bakarri zaude, zu egiten dezu dana? Nik egiten du dana. Dana, eta nola egiten dezu dana? Basaiatzen azitzen gauza sentiruta. Eta, niko erain dela 13 bat urtea abiarazinaben proiektua, baina tailerra kalera zabalik, atea kalera zabalik jendealdala etorri 7 urte. Eta ikasi dut, eskaera zerrendak zabaltzen, adibidez pixkat ordenatzeko, ez? Sartuko jaten lana. Ze bestela, klaro, da, lehengo arkondara beltz bat, gero soineko urdin bat, eta bueno, saiatzen naiz igual hilabete batez eskaera zerrenda zabaldu, eta pixkat lan hori ordenatzen. Hori ikasiot pixkat. Ez da hondikan gure kultura, nola erosteko hori ze. Nahi dugu erosi klik eta euki, ez? Eta hau da pixkat itxoin, erosi eta itxoin pixkat. Eta oialak eta hori guztiak da bertan dazkazu, edo segun zeskaera da onja jutezea oial bere zoien bila? Ez, nila oialak, berokiak itekoak, atorrak itekoak, soinekoak itekoak eukitzen ditut ja atelierrean. Hori Parisetik pasetan az normalian urtean behin, iten dute Premier Vision izeneko merkatu bat, eskua pasakutuko dute. Bai, garritu lasai. Eta, bueno, handik ja ekartzen ditut izango dienak, oialak badakitzetenak nire diseinutan erabiliko dutenak. Eta gero ja, segun eta eskaera daukoten, fatenaz egokixena aukeratzen. Eta oial horiek bereziak izaten dira, edo oial mota baten bila jutezea, ez dakit? Bai, naturalak, nisa jatzen az naturalekin lan egiten. Naturalak. Hori aspaldi. Nietako sintetikoa, azken baten, gu plastiko azkejetan garez, gure eguneroko bizitzan, eta ez gare konturatzen plastiko geixen gure erropetan eruten dugula, poliesterra plastikoa da. Orduan, nik bai topatzen duten moduan ongizate bat diseinuetan, hori estugilotu edaube bai materialakin. Eta, adibidez hor ikusten diana, hor ikusiet niriak bazekala hemen pana pixkat, gero ez dakit. Dana algodoia, adibidez gabardina dena algodoia da, eta bestia artilean. Vale. Bai. Algodoia artilea, eta hor esaten dizuna... Baina, bueno, badie material ezberdinak, lioa, ramioa, kapok, adibidez orain oso fuerte dator kapok landarea, dala Japonen azten da, eta dator algodoiaren antzeko hori baliabideak edo gaitasuna deko, eta fuerte hasiko da sartzen. Bai. Eta esan dezuna hauek, Frantzialetik ekartzen dituzu? Bai, Parisetik. Bueno, baina Parisen iten da mundu osoko hornitzaileen azoka bat. Orduan, ez da gura esan Parisen iten direla. Han juntatzen gare danok, han
aukeraketa bat iten dut, kostatze jatazko negoziatzea metraje txikia. Zen oso proiektu txikinan az. Eta aninoa azuka horretara marka handiekin. Eta pentsatu igual batzuetan minimoak dire 10.000 metro. Jatzartzen tailerrean, bez? Gero eta gutxo eta gero eta gereztio bateatzen da gaina. Hoi da. Orduan, klaro, nik iteot aukeraketa bat gustatze jatena, baina gero, esateot, gustatze jatena artean metraje txikian, eta metraje txikia igual 300. Eta 300 ben iretako asko da, Zenbat? Pentsa, igual, ator batek dauko metro bat eta erdi. Eta 300, da ja, bai. Ulertzen, orda, eskutatik jute zaizula. jakin biozu, bai, eta horregatik aukeraketak bai dauko beste lanketa bat, ezagutu biozu ondo, zertan aldozun erabili oial hori edo, ez bakarri prenda baten, igual prenda bat baino geixaurako balixo otzuna, atemporalak izatea, baina hori da ideia, ez, proiektuarena funtsan, orduan. Gero gehatzen zaizkizun iskinakin da, besteakin da, egiten dituzu, ez dakit. Bueno, iskinak eta holan, eskoletara eramaten ditzu, nire alabaren eskolara eramateot, eta eskolantxoak eta egiten da, hori txikitsuekin ikastaldietan erabiltzen ditzu, ze ikastaro epe ematen ditzu, guzti honen barruen, orduan. Guen garatuko ditugu gauza edanak. Hemen nindeuna da, azpizuna prejitu, eta ikusi hemen geldituan zuko guztiekin, hemen guain ningo dugu saltsa prestatu, aber hau egozte zaigun geho birrintzeko eta txukuntzen juteko pure patata, baina lehen da bizikungo geha Rioja Tabernara erreportaia ikustea eta segituen gaude guelta. Egunon, Joseba, Hernaniko Rioja Tabernan zaude, Maria Jesus naiz. Abaizu nire platera probatu, guazen barrua eta probatuko dugu. Taberna irik izan, guain dana egun urte. Nik naramazkit hemen, 56 urte. Egunero, nire txoko hontan, hemen egin dut, nire bizian, nire sukaldean, nire tabernan. Taberna 27 urtekin hartu nuen, 83 urte ditu, eta oraindik hemen segitzen dut, hemen segizeko asmoa daukat. Orain mozadorean agona da nire semea, beteakin, nire bazkideakin hemen, da oso pozinago. Goizeko 6-tan irikitzen dugu taberna. Eta goizeko 7:30 ja astegea pintxoakin da hoi, eta inun arrean izten dugu beti 9:30. Danetatik egiten da, etxeko kroketa, zipati, lehenko etxeko gauza danak egiten dira, kroketak eta danak etxean egiten ditu. Mota guztitako bezeroak etortzen dira. 60 urte dituztenak eta horien semea segitzen dute etortzen, horren bilo bat ere segitzen dute etortzen, osea da generazio banekin hemen hasitakoa, baina gero etortzen dira, haien semeak, haien bilo bat, dana segitzen dute etortzen, bai. Orain sukaldea pasako gara, eta hemen egiten dugu errezeta bat, egingo dugu. Gaur egingo dugu haragi egozia tomateakin. Jende asko gustatzen zaiona, eta asko saltzen dana oso goxoa gelditzen dalako. Aurrena egin behar da, haragia eosi. Haragia eosteko erabiltzen dut perrejila eta gatza. Ez zai gustatzen beste barazkiri botatzea. Haragia eosi behar da ordu terdi, 100 gradota, mantxo egintzala salda. Nire etxean gaur guztia gustatzen zaizkit albalin bada hemengo baratzetakoak. Aldan guztia etxeko gauzakin, kilometro zero erabiltzen dut. Tomatea dira getarikoak, piparrak hernanikoak eta perrexila eta tipula ere hernanikoak. Eta haragia ere hernanikoa. Dana etxekoa. Haragia egozen dagoenean, bitarte hortan, beti egiten dut tomatea, piperra baino lehenago, zergatik tomatea denbora pixka geixio behar izaten du. Egiten ditu bi kasuela desberdintan. Tomatea jartzen dut tipurinakin, tomatea egiten, gatza, olioa eta mantxo egiten. Horri pasatzen du egiten 10 minutu horren bat hola goxo egiten. Gero, egina dagoenean, pasatzen dut, pasapure, tomate horre ez izateko azalik eta ez izateko ezer. Gero, piperra, jartzen detenian piperra, jartzen dut txiki egina, baratzuria erregabe
aurrena hor pipilian bezala jarrita, eta piperran bai mantxago egiten dut tomatea baino. Orain egiten ditu tortilla mota guztitatuak. Urdai estikoana, txorizoana, patatana, bakalloana, barazkikoa. Hemen esateote paisana. Eta gero egina beti eukitzen dut, edo odolkia orain dela denbora, edo txorizo egozia, eta horrelako gauza, solomoa, piperberreakin, hori egiten dira, horrelako zati txiki batzutan, sartuta, deitzen jogu mini. Hemen deitzen jogu mini. Hori dana egina daukatenean, jartzen dut tomatea eta piperra nastuta, gero haragia, txikitzen dut labanakin, botatzen dut, eta hori bai gustatzen zait 20 minutu horrela bere sabore hori hartzeko, eta gero jan. Joseba, hau da, hemen egiten dugun platera. Nahi dozunean, etorri probatzera. Nahizun arte, agur. Haupa, Maria Jesus, eta ama, zudakazuzuk sasoia, Laro eta irurte eta ez du ematen, Ze sasoiko, ze pulamentu, eta indezun gixau goi, guantxe jango goi nuke. Besarka da hondi bat eta jarraitu horrela. Goxatzen da, goxatu erazten. Hoi da, pulamentua. Bueno, gurien jarraitzeko. Inbiar deuna da, nik hemen tipulina txikituko eta goxatzen jarrikoet, oliotan. Eso, no? Eta zuk lagunduko jazu, zuko ateatzen laranjei. Ados? Vale, irurei. Irure laranjei atako jo zuko, Vale, bai. eso, no? Eta betu, igual, birrindura pixkate bai atako jazu mendikan. Emango izutena da. Vale, eso, no? Hanei, laranja baten birrindura atako deu, hemen jarriko zu, eta zukua gero irurai. Ados? Bai. Vale, eta nik hemen ateakotena da. Pixkat energia emango Igual dut, garbitu leheno ingo jetxin lehenengo dut. pixkat. Garbituta daude, Ah, garbituta vale. daude, bai. Vale. Baina egila da, zeatikan, bai limoiak eta bai laranjak, esateu diala, kanpotikan dauden frutu ia zikinenak. Zikinenak. Bai, zeatikan nola esala hain zendua dakaen, Bai. inoiz ez dia juten bilduta, eta Bai. juten dia, bakizue, kamioietan, transportetan, da leku guztitan, da, orduan beti garbitu inberdia erabeli baino lehenu. Hori izaten da erropekin be bai. Bai? Zu? Bai, bai. A ber, erropekin? Erosten dozunean, Bai. azken baten horrek ibilidiat eta hierretan, eta zikinkeritan, eta batez be tintiak fijatzeko kimikuak eta zelan euki dauen, beti Bai. gomendatzen da garbitza. Beti Ez dugu garbitu iten, erabili baino baina lehenu. bai, Ja. imiko litzake. Ondo, ondo. Baki zure filosofia dela, moda jasangarria izan behar dula, ezta? Bai, bai, bai. Azken baten da, positiboan eragitea sortzen dozunean, ez dakit. Alde batetik esateko, ez dalako behar zabor gexo sortu. Sortu behar dugu zerbait, iraungo dauena, eta zabor hori ekidin, ez? Erabiliko duguna behin da berriro, balixoko dauela hainbat okazinotarako be bai. Ez erabilita botatzeko, Eta ez erabilita botatzeko, hori da. edo... Eta hortarako oso importantea dire material naturalak. Material naturalak sintetikoak baino askoz geixo irauten daue. Garbituak askoz geixo aguantatzen daue. Azalaren gainean arnaz hartzen uzten duzkue. Ez dekogu kultura hori naturalan atzian zer dauen jakiteko, ez? Eta saiatzen az jasangarritasuna osotasun horretan aplikatzen, produkzio oso txikia eramaten aurrera, kalitatezkoa. Ze askotan, oin adibidez, badire marka handi batzuk eta danak batzen dire moda jasangarrira, eta danak jarri dute euren gune berdea errateko iten dutela gauza organikoak, ez? Baina egin duten bakarra da material aldaketa. Ja. Eta jarraitzen dute produzitzen milioiak eta milioiak, orduan hori da greenwashing bat, edo erraten dugu aurpegi garbiketa bat, garbitzeko, ez? Zaborra sortze dute berdin. Ulertzen. Eta, adibidez, benetan jasangarria izateko zein da itin dituzun gauzako, zer da inbiardianan gauzak? Jasangarriak izateko, Bai. hombre, babeira, ni oso guztua jatin darrandia matea produkzio lokalari, azteko. Impactu positiboa hemen usteko, ez? Guri dan hori gustatzen jaku, gure zenideek lana izatea, guk lana izatea, ez? Hemen mugitzea, ez? Sortzen bueltan dugun gelditzea horretan, historia. hori da, ez? Ekonomia hori hemen gelditzea. Zirkularra izatea, gurotezan erabiltzen badozu, zu igual kantzau bazara erabiltzeko, ba igual konponketa batekin beste batek erabiltzen aldau, edo zure semeari pasatzen dutzazu, edo ez dakit gauza klasikoak izatea, temporalak, koloriak, da osotasun bat, da denen joko bat, ez? Dena alde guztiak ikutu behar dire. Dudik gabe. Eta gero esan dezunak garbitzeko eta gehiago iraute huela, eta gero bai
segun ze materiala dan, kontuz ibili behar da nola garbitu, ze garbitu, ezin da Gauza batzuk, bai, adibidez, seda batzuk eta oso finak direnak eta komenigarria da eskuz garbitzea. Baina, beste guztia labadoran pasatzen aldala, bai. Eta beruak inda hori, gero txikitu iten diala eta... Bai, bueno, baina oso beruakin, gurotezan, 30 gradu, 20 gradutan, ez. Ados. Eta, zuk esan dezuna, jasangarrian barruan ere, oso garrantzitsua da bertakoak izatea, ez da? Bertakoentzako, eta ez hori, erropak hori, munduan bueltaka ibiltzia, gero bate jasteko, ez da? Bueno, batez be, deslokalizatutako produkzioan topatzen dalako prezio bat, eta deslokalizatutako produkzioan askotan soldatak ez direlako pagatu. Osea, ordo dalako, nola esan, prezio baten bila eta jarraitzen du prezio horretan moda askarra izaten, ez? Baldintzak ez dutelako azkenean, moda jasangarria etikoa ere izan behar da. Eta transparentzia bat eskatzen du, ez? Produzio osoaren transparentzia da. Non ekoitzi da? Ze baldintzatan? Nork ekoitzi du, ez? Hori nik, askotan esaten dut, guri arloan gertatzen danian, askotan, txokolate batzuk eta balio duelena nahin gutxi eta janarian gertatzen dara, edo kanpotikan etortzen da eta gero beste gauzat, janaria, no? Zeatikan askotan da merkia, beste kimiko batzuk erabilitu ekoizteko garaian, gero zer soldata eukidunango jendiak, eta beste gauza asko, ez da? Eta gero, ez pentsau beti dela karu haua. Ze askotan be, hemengo nahi bauzu janariarekin, hemengo bildotx bat, hemengo baserri bateko bildotx baten prezioa, eta behar bada Zelanda berrian hasi den batena, eta behar bada bestea da kariokoa. Eta behirat non ari garen erosten, eta bidaia, eta dena, eta erropekin berdin, erraten dugu, kario da. Baina, bueno, nik adibidez saltzen badut 200 euro ingurutan, jantzi bat, 200-300 euro tarte hortan, hori ere topatzeu zu prezio hori moda azkarrean. Orduan, pixkat kontziente izan behar ga, ez? Zer hartzen dugun, eta hori da. Pagatu duen gasoia honea ekartzeko, ez dakize, arantzelak eta bestiak, eta hoitan apatzen aizea, ez da? Hoi da. Eta, jendian kontsumo joerak aldatzen nahi dia, oso guzten zu guandikan urratzak eman berdiala, baina hai da pixkanaka, ez da, historia aldatzen. Bai, segun eta zuz nolakoa zaren, ez? Baina, bai ikusten dut adibez nire bezeroan gan, dala bizitza estilo bat, ez? Azkenean, dena lotuta, ez? Nun iteuzun eta nola oporrak, nun egiten duzun merkatua, ze janari erosten duzun, nola zaintzen duzun gauzak. Azken baten, zure bizitza estilo hori, igual, ez lehengoko fasean, baina momentu baten modara ere ailegatzen da. Zure armairura ailegatzen da. Eta nik ez dut erraten adibidez armairu aldatu behar dela egun batetik bestera kolpean, ez? Da pixkanaka, ez? Pixkanaka, ez? Igual, erraten zaiz norbaitek, nik ezin dut orain dena aldatu, nik ere, ez? Baina da pixkanaka da. Gaina ekologikoena, ez da? Hartutan abota eta berrila erosi dana, ez da? Pixkanaka. Baina uste birtziklatzen gertatu dan bezala eta gauzekin, ez da? Pixkanaka oiturak hartzen jun, eta... Eta zuk erabaki ere nun nahi duzun utzi dirua, eta hori oso importantea da, ez? Bai janariarekin, hemengo ekoizleak izaten jarraitzeko, bai modarekin, eta funtsean danarekin. Nun nahi duzu utzi zure dirua, eta horrek abiarazten du ekonomia bat, horrek abiarazten ditu proiektuak, ez? Dudik gabe. Eta askotan, erosten dugu soberan janaria o soberan erropa, eta hori ere harra izatea, ez da, moda galdatzen dian ian, nola aldatzen dian joerak, eta nola emateu, ja leheno geneukan, opraka batzuk, zapatillatuk ez duela balio, ez da? Ez da biela balio, karo. Hori ere, junberko ginean, ez dakit, nik guztat ez zaite, hor dago batzuk diala konsumismo, eta bestiak dira konsumismo. Konsumismo jersei, konsumismo kotxe, konsumismo... Eta bestiak dira, konsumistak beti gauzak aldatzen ibiltzen diana, ez da? Bai. Piskat ibili berga, Bai. Baina horrek eskatzen daube bai, zuk igual zure nordasune landute eukitia eta jakitea nortzaren, eta egurotezan ez dozula topatzen modan, ezken modan hori askotan pasetan da, ez dakitzunean zein zaren, itozu erosi, topatzeko zure nortasun hori, ez? Ja, nik uste ja, adimatetik aurrera, eta pixka landua dozunean zure personea, hor ja, ez, ator batekin nahikoa duzula, ez? Jendeak zenbat aldiz erosteitu gauzak, eta igual ez ditu ez da erabiltzen. Oida. Igual erosi eta etxen utzi eta hor bazterrian, da bai, igual dendan gustatu zaizu, baina gero etxea eroso sentitzen, eta gero zukusten dezure bai, esan dezuna erabili berdala eta kastatu harteta,
bigarren eskuko zuruzten dezure bai saldu niri ingo susten ilusio bat, ni adibidez, zuri pentsako jatzut ondokeri bat, baina ingo susten ilusio bat, nire jantzi bat, bi aldiz saltzeak, hori da kriston triunfa. Hori da zerbait, bi aldiz saltzea imaginatu zure jaka bat saldu dela bi aldiz, edo 3. Osea, zerbait ondo induzu hor. Eta irauten dula, mantentzen dala. Hoi da. Eta bigarren aldiz eta saldu dela ongi, ez? Eta, ostra, hori lortu behar da, Hori lortu behar da, Ze normalean gauzak behin bakarri saltzen dire. Guk egia zan, guk indakua, janari jabalin bada, bi aldiz saltzen bada, malo. Gustatzea egu jatia. Bigarren aldiz erostea tortzia, beste behin etortzia. Baina niretako bai izango litzakela, oso gauza polita, ez? Eta nik uste gaur egun moda jasangarrian dena kombinatzen aldela, ez? Alduzu bigarren eskukoa kombinatu, erosten badut, zainduz erosi, eta, bueno, denan kombinazio bat izaten alda, ez? Eta, zebezero da gehiena juten dana? Bai gizonezkoak, emakumezkoak, gaztetxoak, helduagoak, danetik juten da, edo badao tendentzi bat? Bueno, helduagoak nik uste, bai, 30 gora, 25 gora da nik daukoten bezeroa. Baina bai gizonezkoak, bai parejak, bai familiak, bai denetarik. Denetarik ez neska bakarrik, Mutilape asko. Bikotek eta konjuntokin juteko bat bestekin dagoela bai. Enfrikiak ez da guandik. Ez, baina gizera igual batekin dagoela ator bat, eta esan dago, niri beguztoko jaten, ez? Eta urrengoan berari, eta hola. Bai, oso polita da, oso komertxazio politak eukitzen dugu atelierrean, azkenean zuzo hartzen zara leku baten, non bertan iten den, ez? Eta horrek ematen du oso joko politat, hemen moduan, azkenean, ez? Ninago iten, zuzauziten, eta gaz barriketan. Eta programa batzuk ikusten dira hor, soineko egiten da, holako gauza egiten da. Holako bat pentsate zuitea gaina ikusintzun eskotan lan egin dezula, Momentuan ez, baina bueno, bate daki. Bueno, hemen txe, utziko dugu hemen tipulina pixka goxatzian. Bai, zumu hemen dago, Bai, zumu eta laranjan birrindura botako jauz. Laizter, baina lehen dabizi utziko du pixka goxatzen. Hemen indetena da ja iragatzi, hemen dakau erramuak baikendu ingoizkio, patata zanpatzeko. Eta gero patata zanpatuko deu, eta hau bukatzen jarriko deu, baina lehen dabizi erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Zua tabernara jungo gea, eta segituan gaude bueltan. Eguerdion Joseba, hemen gaude Mari eta Kokerekin, sua jatetxean, eta bueno, erakutsiko dizuegu gure etxea. Guazen barrura! Hau da sua taberna, leheno txokolatxuleta izena zuena, familia berdinak ireki du hamburgueseri hau, eta plato printzipalenak hamburguesak eta dira, nahiz eta beste gauza asko izan kartan, garrantzitsuenak hamburguesa dira, ez? Katxopoak gaude, razioak, kroketak, hotdogak, los tacos famosos de la Mari, direla sukaldarearen tako bereziak, eta bueno, pixka bat denetari. Zuan, kartaz aparte, dago promozio bat direla hilabeteko hamburguesak. Hilabete batean hamburguesa bat dago, urrengoan beste bat, eta horren pixkat, nobedade horiek badaude hemen baita ere. Sua izena dator Mikel Alonso, dela Xabi Alonsoen anaia, hemengo bezeroa da, eta bere semea jaio zenean, justo restaurantea ireki zuten, eta, bueno, sua izena du, hor da, itzjoko horrekin baita ere, sua asko erabiltzen da sukalde honetan, eta, bueno, aproposa iruditu zitegun. Bezeroaletik jende oso anitz etortzen da, bai jende gaztea, bai jende heldua, kanpotik jendea etortzen da baita ere, oi hartzundik, etorri zegu jendea, eta, bueno, igual bazkaldu baino lehen potatzuk hartzera, gero bazkaltzera baita ere, afaltzera, bueno, pixka bat denetarik. Bueno, orain pasatuko gara sukaldera, eta erakutsiko ditugu nola prestatzen dugun kartako hamburguesa bat. Aurkeztuko dizugun hamburguesa, La Camperado izena, kartan arrakasta gehien izaten duen hamburguesa da.
hamburguesa egiteko, lehenbiziko gauza egiten duguna da, tipula potxatu, pixkate itxura marroitxo hori hartu arte, eta gero erron pixka batekin karamizatzen dugu. Bueno, normalean hemen saiatzen dira produktuak onak eta kilometro zeroak izatea. Hau da, Euskal Herrikoak. Zuleta kilometro zero, Irugiarra baita ere, eta bueno, produktuak etxeko dira. Gero Irugiarra baita ere plantxa jartzen dugu ogiarekin. Ogia aipatuta, bueno, ez da ogi normal bat, da patatarekin egiten den briotxa, eta bueno, pixkat ezberdina baita ere, beste zapore bat izateko. Oiek prest daudenean, hartzen dugu txuleta hamburguesa, eta plantxa jartzen dugu. Niri pertsonalki txuletara asko usaren zait, eta bueno, horrelako elaborazioetan asko jan izan ditut, eta egia esateko oso nago hamburguesa. Bueno, tipula, Irugiarra eta txuleta daukagunean prest, ja, montatzen hasten gara hamburguesa. Bueno, montaketak hasteko ogian gainean jartzen dugu barbakoa, pepinilloa eta txuleta. Eta txuleta gainean jartzen dugu parmesano gazta, tipula karamizatua eta Irugiarra. Bueno, eta hamburguesa bukatzeko, ogian goiko tapa jartzen diogu eta parmesano gazta marrutzen dugu. Joseba, hemen daukagu zuako la campeona hamburguesa, nahi duztunerako hemen dago, prest, etorri disfrutatu, eta beste arte. Aio! Venga, gero arte, agur! Aupa, Aitor eta kompainia, besarka handi bat, arki pasagenian hemen elkarrekin, eta ikuste zaik, beti saltza guztietan sartuta hola. Egunduko hamburguesak, Bai. Pasatu beharri hortikan, bai, hamburguesa jarba jatea. Bueno, urren arte, hemen jarraitu berdeu, gure errezetakin. Beitu hemen, ikusten zoia tipulina ze fundamentu hartu duen. Bai. Hemen botako dugu hain birrindura, zukua, gero botako dugu baitare solomilua, eta gero loitu nahi dugu pixkat, artoirin pixkatekin pixkat lodeituko dugu, saltxa bere puntuan jartzeko, bale? Oso ondo, bai. Eta zuk pure patata prestatzen jungo zea, bale? Katakin, Bale. hemen ingozuna da. Hartu, sardezka bare batekin ibiliko zea. Eta, gio, nola botako deun gurina, botako deun ez negaina, eta gazta igual ostu ingoa pixkat, eta ingozuna da, bertara bota, eta hemen zanpatuko zuela, sardezkakin, hemen barruen, bale, oso ondo. Hori bai, inbertsuna da, kendu hau. Nazuk kendu, eta aspira sartu, eta bolkatuta baten bat ikusten bazu, horiek bai kendu, bale? Bale, oso ondo. Gatza emango izute bai, sosito ezibiltzeko, bale? Horre zapaldutakoan? Bai, hori da, horrena pixka zapalduna bazu, dantzan ez eukitzegatik gehiagit, eta gero gainuntzeko dena botatzen jun. Eta gatza hemen jarriko izute bai, botatzeko pixka barrua, bale? Venga, hoi zure kontu, eta hemen izan deguna. Botako dugu birrindura, bale? Horrelaxe. Botako dugu zukua, pixka murriztuko dugu, eta gero ja, azpizuna sartuko jo. Bale, abonea. Eta abonea. Bueno, badakit, Saran, hor zure atelierra prestatuta kasun lekuan, ikastaroak bai ematen dituzula, ez da? Bai. Ikastaro mota ematen dituzu bertan. Beira, ematen dute ikastaro trinkoak, zerotik abiatzen da jendean dako, ez? Daukozu zertan josten ikasi beharrik, zerotik abiatzen da denako, oza, zube alkozinen etorri egun batez, nahi, zu probatu, bai, nahi, ez eukideari. Eta abiatzen gara, 15-renetan gabardinaien artea adibidez, zerotik. Eta denak iten dugu. Eta nire gabardinakin joten naiz etxea? Bai. Hola, ze gauza ona, bai. A ver, eta nola azten da zerotik anadez? Dena eskontatu zeatik jenden juni biharro, Bai, hori da. Azten garen prototipo eta ariketa batzuk iten, zailtasun handixenak igual saiatzen hasieran ematen, baina ez da bakarrik jostea, da nik uste dut sortzea giro bat, eta jendeari zineztaraztea ze kapasa dan, Zaiatzen pixkat alde horretatik lantzen ere ikastaroak, ze astuite jaku gure kapazitateak noraino ailegatzen diren egunerokoan, ez ga konturatzen ze kapasa garen, eta pixkat dire alduntze ikastaro batzuk, ez? Gabardina, bai, iteuzu, baina ezke azkenean nik uste dela gutxiena, ez? Satisfazio hori zukindozunean jantzi bat, eta ezin sinistu, oin eman ditut batzuk gainera otsailean, eta, da, dire oso egun gogorrak, baina bukaerara llegatzen garenean oso polita da. Besarka da hori, nik jasotze dutana izaten da benetakoa. Nik adibidez, ere bai, izan dut nire surfeko taula bat. Eta, bai, eta iten desunean zerbait zuria, eta zuk erabiltzen desunean, zukindako jaka bajarritakoan, o zukindako, ez dakit, txintxilikarri bat, o belarritako batzuk, edo azkenian beste gauza bada, ez da? Bai, energia hori jazten dozu.
energia hori, eta konturatzea, baselako kapazidade politak daukon, eta hori gaitasun horrek zure buruari erakustea bada beharrezkoa. Holaxe? Bai, oso ondo, guain bota hemen gurina, esnegaina, gazta, eta zanpatu pixka gehiago. Oso ondo. Eta hemen jarri... Gurina osorik edo zatitute? Osorik, gora torreko gea. Eta jarri zuten men, zatikan gero pixka tepeldu ingo du. Bai, zatikan nola goztu ingo dan, alko nizun eman boltxo baten prestatzeko, baina gero berotzeko berriro lapikoak botatzearen. Eta behitu, hemen ikusi zuen murrizten nahi zaigula, eta pixka loditasuna bat, pixka elkartzeko, hor bota deun laranja, hortze onkoipia eta hortze den zuku guztiak, hemen dakat, jartzen dugu, hartoirina erdiraino, eta beste erdila ura. Eta honek laguntzen du, Pentsaut esnia zala, ez da esnia, Bai, esnia ematen du, baina ez da esnia, eta hartoirina urakin, botatzen dugu tanta batzuk, raka, eta horre laguntzen dio loditzen eta dena elkartzen. Eta hola gero saltza botatzen dugunean plateran gainean, ez zaigu juten koipi alde batetik eta zukuak bestetikan. Oso, no? Iten deuna da pixka gota, eta guan jaingo deuna da, azpizuna bertan sartu. Kolpetxo bat emango dio, eta hori badiko atxerek etxarga. Zenbatero antolatzen dituzu ikastaro hauek? Izaten die, urtarrila hasieran, otsaian, gero aste santutan, eta gero ja udakoak. Pixkat jendearen oporraldietan. Gero iparraldean eta egualdean ez dire oporraldi berdinak, orduan, saiatzen naiz kombinazio bat egiten, nola... Eta, ikastaro hauetan, zer dia, egunekuak, zu esan duzu, hasi eta bukatu arte, zenba denbora irauten dugu jaka bat hasi eta bukatu arte? Dire 15 oreneko ikastaldiak, eta daukot, 15 oreneko, 15 ordutako ikastaldiak, eta izaten ditut bi formato, 5 egunetan edo 3 egunetan. Niri asko guztat 3 eguneko formatua, ze dire, 3 egun osoak, bazkaltzen dugu batera, isa gozaldu ere, eta 3 egunetan horitea da... Zenbat lagunen artean prestatu dituzu hau, zenbat lagunek daka epute ikastea? Onda dago talde itxiak ebaitia, ez da? Bai, hori da, 6 lagunekoak, bai, 6 lagunekoak izaten dire. Bai, 6 lagun, eta ni irakasle moduan, eta hori, jarraitu behar da ariketen ordena, eta poliki-poliki den lortzen dugu. Eta, asko lagundu behar diozu hor jendea, edo lagatzen diozu bai bere buru berren, baina askotan igual posteko garaian, edo mosteko garaian, triskantza hundik ez izateko, igual gainen nion berko zea, ez da? Bai, gainean egon behar da, eta batez ere, saiatzen naiz, jendeari kontrolarazten, bere aserrea edo gaizki ateratzen direnean gauzak, ez? Askotan hori zerbait gaizki urte jatzunean lurperatzen ze, eta ez, inberda justu aurrera jarraitu eta justu eutxi behar diozu emozio horri jarraitzeko, eta aginak ez dutu eta aurrera jarraitu. Bueno, hemen itzein da itzein, eta ez dakit jendiak nahi badu bertara jun, nik hau bukatzen jun naiz, plateraratzen, kontatu jendiak, ez dakit sare sozialetan, nola topatu aldun zure gunia, nola zurekin Claro, sare sozialetan, atorramantarra moduan, Instagramean adibidez, atorramantarra.com webgunean, eta gero saran bertan, saran zentroan, hau, beraz, espazio txiki bat inda zeidan topatuko dute atelierra. Eta bestela norbait galdetu herrian, eta zeidan bideratuko ditu atelierrera. Bueno, hau epelduko dut pixkat. Bai. Buelta pare bat emango eskiot. Bueno, hau, eharra pure patata, Betu, Bai, ez da, oso onduten dau, Askotan berrengailuak inemate jo, eta gehatzen da pixkat txiklosu esatean, ez da? Eta ora, pusketatxoa daude, baina patata, ondo egozita balin badao, ezin hobia gelditzea. Eta ingo deuna da, betu, peldu pixkat, nola gazta urtutzeko eta dena ondo elkartzeko, ingo deuna da hemen, goiaraka da eharba jarri, oinarri jan, bale. Bueno, eta urte berrirako, zehaz modakazuz, eskatzen diozu urte berri jai? Honetan jarraitzea oso gustora nabil, eta izan dire igual saran atelierra zabaldu eta estabilizatzeko urteak pixkat gogorrak. Bai. Azken baten olako proiektu bat abiatzeak. Hori, ez zaitu eusten geldik egoten eta nahi nuke pixkat gozatu orain arte indako ibilbideaz eta lasaitasun hori eskatzeutzat urte barrixari. Bikain, goxatu arazi, jendia dotore jantzi, eta mil esker etortze batikan. Hemen gaurko azpizuna, laranja saltza, eta pure patata eharrakin. Bueno, mil esker zuire horreoteatik, eta jarraitu goxatzen. Mil esker. Guain, hori jarretan, dotore nikoak aldea. Adio.